zuk aginduak. Zure Seme Jesu Kristo gure jaukaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta gero biziretan, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Efesotarrei, senideok, izan zaitezte elkarren arteko, Kristoren menpean. Emazteak egon bidez bere senaren mende, jaunaren mende bezala. Senarra baita emazteak buru, Kristo Elizaren buru den bezala, eta bera gorputzaren sartzaile. Beraz, Eliza, Kristoren menperatik dagokio bezala, horrela emazteak ere bere senarrari gauza guztietan. Senarrok maite itzazuen zuen emaztea, Kristo Eliza maitatzen duen bezala. Harek bere burua Elizaren gatik zuen, horrela esatu egiteko. Urezko badaioz eta hitzez garbiturik bizidantzu aurkezteko Eliza bere aurrean. Zikin eta zimurrik edo ezer horrekorik gabe, santu eta errorako bizik. Senarrak ere ala maitatzen dituzte bere emazteak, bere gorputz dituztenez. Emaztea maitatzen duenak bere burua maitatzen du. Inork ez dio inoiz bere gorputzari gorroturik izan. Jana eman eta zaindu egiten du, Kristo bere Eliza bezala. Bere gorputzaren atala egin du. Horregatik, gizonak aita utziko ditu, eta bere emaztearekin elkartuko da, eta biak haragi bat izango dira. Misterio handia dago, Kristori eta Elizari buruz esaten dut. Horrela da, zuetako bakoitzak maitabeza bere emaztea bere burua bezala, eta emazteak begirune izan bezaio bere senarrari. Jaunak esanak. Erantzun Salomona, doatxo jaunaren behindena. Doatxo jaunaren behindena, haren bideetan behindena, zure eskuen dana baino jango, zorion txu izango zera, eta ongi zaizu joango. Doatxo jaunaren behindena. Begira, hala izango da bere ikertuko gizona, jaunaren behindena. Jaunak sionki behindea zaitzala, Jerusalem doatxo ikusiz beti bizitzei bezala. Doatxo jaun zuekin eta zuekin. Jesu Kristoren ebangelioa Santasen ingurutik. Handiatan Jesus honela bultzatu zen. Zeren antzekoa da jainkoaren lehenoa, zeren iruiko egingo dut. Mostaza haziaren antzekoa da, gizon batek bere baratzen egiten du. Azten da eta zuaitz egiten, eta txotek haren adarretan egiten dute kamia. Eta honela zioen dira, zeren iruiko egingo dut jakoikoaren lehenoa. Orantzaren antzekoa da, emakume bat ekartu, eta hiru lakan ibiletan sartzen du, eta orantzak hori guztia hartzen du. Jaunak esanak. Jesusek, konparazio asko hartzen dizkigu, nola baita ere ulertzera emateko jakoikoaren areinua nolakoa den. Eta konparazio guztiek badute gauz bat esan ditzake denetan agertzen dena. Beti gauza xumeak, gauza txikiak aukeratzen ditu Jesusek jainkoaren areinua adierazteko. Gaurkoan, bi hain zuzen ere alde batetik mostaza hazia eta bestetik orantza. Beste bat ere hain txampona edo beti gauza txikiak baina gero balio handiak dutenak edo izugarrizko transformazioa edukitzen dutenak. Horixe da, Jesusek nola baita ulertzen ari duguna. Jainkoaren erreinuaren indarra ez dagoela mundu honek duen
behintzat izugarrizko arroa bertatik sortzen dela. Eta bestetik, orantza, irimerekin batera, gero dena arrotu eta masaro horia sortzen duena. Eta horretan ere jatorko berrikoan atxituko dugu gauza txiki eta xumeetan baina fruitu handien dutenak jatorikoaren inarrez. Jesusek erakusten digu, bere errenuan maitasuna, justizia, horiek direla errokia, horiek direla bertuterik nagusienak. Eta konfiantza ez degula kanpoko gauzetan jarri behar. Berak ez digu bere errenua erakusten beste mundu hondiziek eta enperatorek eta erregek erakutsi izan duten bezala. Ejerzito izugarri bat erakutsiz, militar bat egin beste ez dutzeko edo izugarrizko eraikuntzak edifikazioak eginez beste ere harrituta duzuleko zeinek gazten handiena edo parazkorik bikainena edo tokirik aberatsena edo halako jantzi bereziak edo urrezko edo ez da izan harri txinduan dituena holakorik Jesusek ez diru erakusten. Beraz izan, estalpe pobre batean, abertatean, beraz bizitu zen, halako modu sentziloan, zurgintzan denean, oso famili mortal batean, gero arantzazkoako buruan burutzea, bere azken bezala buruan jartzerik ez zuela, baina hor arkitu dezakegu, eta Jesusek dugu egitean, egia, justizia, maitasuna, errokia, eta horrek badiru mundu kontako jantzi eta urre eta jaunegi eta beste egin askoz ere gehiago. Guida Jesusek nahi guk ulertzea. Non dagoen benetako balioa, non bilatu garen benetan balio duena ez mundu honetan bukatzen dira gauza materialetan, baizik eta zerueko ere balio duten altxonak. Eta egin izan horrek gure eskariak. Eskatuzko gaurko egun honetan lanik gabe dut guztien alde. Jangoikoak eman bezaila bizitzeko behar bezagoaren lana, lan egiteko behar den osasuna. Eskatuzko jaurari. Eta gure irakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko mezaxatuko bereziki gogoan hartuko dugu, Pedro, Sagastaritza eta
zure zerbitzariok egiten dugun hau, zuretzat goresgarri izan darik Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jarduiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, tornai eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoikoan guztidun beti ereko horri. Ez duzu gure gorespenen beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri aintza handiagotzen, baina bai guri salbamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dagula. Santu egizkiztu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zikoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez agitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen, eta jan guztiok ondatik, hau bere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalako berdin kamizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen, eta edan guztiok ondatik, hau bere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizuean bere odolari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kalizan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu dituzulako. Eta apagit eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak, bereziki, Peio eta Zenino Manuel. Eta hildako guztiak aritzazu zure orpegiaren argitan. Erronkizak izkiko arren, guk guztiok betiko bizitza egitxe dezagun, jangoikoaren ama Maria Doausuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizate guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure senidearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri eta jangoikoa guztion hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan salbatzaileak, aginduta erakutsi jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure erean, zeruetan zerna, santua izan deizure izena, etormenei zure errinua, egitei zure maita zeruan bezala gurreak ari, emaian zu gaur notako horria, barkatu gure ezorrak, guk ere gure zorrei barkatzen dien izero, eta ez duten taldean, baina atera gaitzen zuen
bakea, uste dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinesmenari eta ez, gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizaren bakea, eman batasuna, errege bizi beltzera gizaldi eta gizaldietan.